dugu dimentsio bakarreko Schrödinger ekuazioa, eta orain aztertuko dugu Schrödinger ekuazioak dituen halako oinarrizko ezaugarri orokor batzuk, importanteak direnak. Lehenengo eta behin ikusten dugu nola posizioan bigarren ordeneko ekuazio diferentzia dela, eta lehenengo ordeneko denbora. Gero bestaldetik ikusten dugu nola lineala dela. Lineala da, zeren eta ez delako agertzen psi karratu edo horren deribatuen karratuak edo horrelakoak. Eta lineala izatea oso importante izango dugu. Gero bestaldetik ikusten dugu nola komplexua dela, hemen agertzen da zenbaki irudikari agertzen da. Eta zein da honek duen ondorioa? Hori dela eta orduan hementxe dagoen uin funtzioa derrigorrez komplexua izan beharko da. Ze bestela, hementxe dagoen Schrödinger ekuazioa ezinezkoa izango litzateke, erreala izango balitz, orduan hau ezinezkoa izango litzateke hau betetzea, Schrödinger ekuazio betetzea. Hauek dira nolabait buruan eduki behar ditugun oinarrizko ezaugarriak, importanteak direnak. Kasu honetan guk aztertu duguna izango dira nolakoak izan daitezken honen soluzioak, baldin eta gure partikula askea denean, hori da kasu honetan interesatuko zaiguna. Hori dela eta orduan partikula askea badugu, partikulaen gaineko energia potentziala nuloa izango da, eta hori dela eta hementxe dagoen ekarpenik, energia potentzialekin lotutako ekarpenik, ez dugu izango, eta bakarrik izango dugu energia zinetikoa eta beste termino hausi izango dugu. Hau energia zinetikoarekin lotuta da golako, nolabait, zaten dut hori. Orduan, kasu honetan guk badakigu, ze izatez Schrödinger ekuazioa ateratzeko, horrela ikusi genuen, gure partikularen erekin lotutako uin luzera edo momentua zehaztua badugu, orduan partikularekin lotutako uin funtzioa psi bat dituko duguna izango da, amplitude bat uin lauak izango dira. Eber, I, K bat X minus omega K bat T. Hori bai, partikularekin lotutako maiztasuna derrigorrez K bat honekin lotuta egon behar du, eta maiztasun hori izango da H barra K bat karratu zati BM. Eta partikula honekin lotutako momentua, dakigun bezala, K bat honekin dago lotuta, momentua P bat dituko duguna H barra K baten berdina izango genuken. Orduan, partikula adierazteko daukagun funtzio hau izan da, eta partikularen gaineko momentua neurtu ezkero, hementxe daukagun bakarra hau izan da, pentsak nezaken horren balioa lortuko dugula. Hori nolabait argi daukagu. Hori, baldin eta partikularen momentua P bat badugu. Partikularen momentua P bi beste momentu bat badugu, eta horrekin lotutako K bi izango badugu, orduan, partikularen uin funtzioa, hau izango genuken, partikula askeari dagokion uin funtzioa, beste hau izango genuken. Beste amplitude bat, I, kasu honetan K bi X, minus berriro K bi kasu honetan lotutako maiztasuna izango genuken biderte. Orduan, eta maiztasuna, H barra K bi karratu, zati BM izango genuken. Orduan, hementxe ikusten duguna, uin lauak, biak dira uin lauak, bi hauek bai betetzen dute hementxe daukagun Schrödinger ekuazioa, horretarako oso importantea dugu hementxe daukagun maiztasuna, beraz denboraen garapena, agertzen den maiztasuna hori nolabait momentuekin, edo K batekin lotuta egotea, bi kasutan, baina, orain, beste gauza bat egingo dugu. Hementxe daukagun ekuazio diferentziala, partikula askiari dagokion ekuazio diferentziala, edozein kasutan, Schrödinger ekuazio diferentziala lineala izan da. Baldin eta eraikitzen badugu beste ondorengo uin funtzio hau, beste bi hauekin, psi bat eta psi bekin, hau da egiten badugu, bi hauen kombinazio lineal bat, hau da, C bat bider psi bat, gehi C bi bider psi bi egiten badugu, non hor txagertzen diren C bat eta C bi konstanteak diren, eta dozen zenbaki komplexuak izan daitezken, hau da, aurreko bien kombinazio lineala egiten badugu, daukagun ekuazioa lineala izan da, orduan, uin funtzionek baita betetzen du hementxe daukagun Schrödinger ekuazioa. Eta daukagun Schrödinger ekuazioa, partikula askearen Schrödinger ekuazio izanik, orduan, uin funtzio honek baita deskribatu ahal izango du partikula aske bat. Baina, klaro, ze gertatzen da hemen? Hemen nolabait bi
momentu diferenteen uin lauak nahazten ari gara. Orduan, hemen dagoen uin funtzioa, psi prima uin funtzioa, partikula bat deskribatzeko, partikula askea deskribatzeko uin funtzioa badugu, eta partikula horren momentua neurtuz gero, zein da lortuko genuken balioa? P bat, da psi batekin lotuta dagoen P bat hori, ala P bi psi birekin lotutako momentua. Hori da argi ez duguna, eta argitu beharko duguna. Hau da, bi uin funtzioen batura, baita Schrödingeren ekuazioaren emaitza izatea, horri baita gainezarmen printzipioa deitzen diogu, eta oso importantea izango zaigu. Hau da, Schrödingeren ekuazioa lineala izatearekin lotuta dagoena. Bueno, izatez, hemen, bi uin funtzioen baturarekin lan egin dugu, baina gerta daiteke uin funtzio askoren batura askoz ere gehiago izatea, ez? Esate baterako, demagun beste hementxe daukagun f funtzio bat dugula. Hau da, edozein funtzio izan daitekena. Bueno, f funtzio hori izan da, guk beti kalkulatu dezakegu zein den funtzio honi dagokion Fourieren transformatua. Hau da, AK deitzen duguna. AK hori erraz kalkulatzen dugu, Fourieren transformatuak betetzen duen erlazioak kontutan hartuta, eta adierazpen honen bitartez kalkulatuko genuken. Beraz, hau izango litzateke f funzioni dagokion Fourieren transformatua. Eta horrek zer ematen digu, ze posibilitate ematen digu. Bueno, hau jakinda eta hau kalkulatuta, orduan guk hasieran daukagun uin funtzioa, jar genezaken uin lauen kombinazio lineala bezala. Oda, gure hasierako uin funtzioa use, hau badakigu, jar dezakegu ondorengo eran. Uin lauen kombinazio lineala bezala. Minus infinito, infinito, AK hori, justo lehen kalkulautako AK hori izango litzatekena, bider eber IKX, uin lau horiek. Bider diferentzial K. Orduan orain, badaukagu gure F funtzioa, uin lauen kombinazio lineala bezala eraikita. Bueno, baldin eta hau izan da, orduan, guk eraikitzen badugu honekin, hemen txaukon garapen hau erabiltzen badugu ondorengo uin funtzioa hause eraikitzeko, beraz, eraikitzen badugu uin funtzioa hause, emetik abiatuta, basati, hau da, dana berdina, baina egingo duguna izango da, lehenengo, dana berdina, AK, eber IKX, baina orain, K bakoitzari jarriko diogun partikula askearen kasuan dakigun bezala berari dagokion denboraren garapena. Hau da, K bakoitzarekin doan maiztasuna omega K izanik eraikitzen badugu uin funtzioa hau, non hemen txagertzen den omega K hori, bada H barra kakarratu zati bi M, orduan hementxe daukagun uin funtzio hau, era horretan eraikitako uin funtzio hori, baita betetzen du hementxe goian daukagun partikula askeari dagokion Schrödingeren ekuazioa. Eta ez baduzu sinisten, saiatu hartu ekuazio hause, eta eraman hementxe dagoen Schrödingeren partikula askeari dagokion Schrödingeren ekuazioa, eta ikusi nola Schrödingeren ekuazioa betetzen duela eta. Hori bai, horretarako ezinbestekoa da hementxe dagoen omega K hori H barra K karratu zati bi M izatea. Bueno, era horretan zer da lortu duguna? Gure F funtzio bat izan da, izatez F funtzio hori ze izango litzateke? F funtzio hori izango litzateke gure daukagun uin funtzioaren hasierako adierazpena. Hau da, T berdin zeroan duen adierazpena. Hau da, guri ematen bat digute, edozein F funtzio bat, hori izanik hasieran partikula askeak duen funtzioa, guk beti eraiki dezakegu partikula askeari dagokion denboraren garapen egokia jarrita, partikula askeari dagokion uin funtzioa. Hau da, bestera batean izan da, guri ematen badigute edozein uin funtzio bat,
gu beti egin dezakegu uin funtzio hori esatea, partikula askeari dagokion uin funtzioa hori bai horretarako ezinbestekoa da. Berriro diot, berari dagokion denboraren garapena egokia jartzea hementxe daukagun bezala. Baina berriro hemen daukagu lehen planteatu dugun antzeko arazoa. Hemen, uin funtzio honetan, hainbat K edo hainbat momentuen eragina dugu. Baina, klaro, guk partikulaen gainean momentuan neurtuzkero, orduan bat lortuko genuken, zein da lortuko duguna? Zein da aterako zaigun momentua? Bueno, galdera horri erantzunalizateko, horretarako oso importante izango da hementxe dagoen funtzioaren Fourieren transformatu honek beteko dituen ezaugarriak aztertzea eta galdera horri erantzun ahal izango dugu.